Kaixo, gu, Itzai, Oier, Oinatz, Dauna Igea eta dena baliarrengo geha. Eta gaurkoen desamolde batzuk esango izkizeu. Eta ikusiko zuen ze pertsonei galdetuko izkio. Txaldeon, Vicente. Ondo. Zue bai. Kontatuko altzen izkiguke esamolde batzuk? Bai, bueno, ni dauzkete gure garai bat esaten dutzenak, urtarrilean euri gabe, urtea hobi gabe. Gero bestea esaten gendun, zakur goze ezurra amets. Eta gero bestea, negu euritxu urte garitxu. Horri balio bali maizue? Eskerrik asko. Bale, agur. Atxaldeon, esango altzen izkiguke esamolde batzuk. Bai, bat burikezunak hankak ibili behar. Bestea, txaia hotz, negua motz. Eta otsaia bero, negua gero. Eskerrik asko. Ez da. Aio. Txaldeon, Jose, gama zenbuz. Ondo. Esango altzen izkigun esamolde batzuk. Bai. Bat, behikoa. Etxean otxo, kanpo muso. Besteak, txalin gozek, ezkurrean ez. Bestea, burik ezunak hankak ibili deu. Bueno, bukatu da bideoa. Eskerrik asko parte hartzen usteagatik. Aio. Plazer bat izan da. Zuei esker. Aio.